Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera, baina egunon bereziki arabarrei, gaur maiatzako 30 patataren mundu eguna baita. Tira eta egunon Euskal Herritar guztioi, gaur itsasoaren Europar eguna ere bada eta denok dakigu itsasoari begira bizi den herri bat dela gure. Bereziki gaur bezalako egunetan, atzoko eguzkiaren ostean hodeiak ugaritu dira eta esnatu garenean zerua estalita zegoen kontuz itsasoko olatuekin. Urak ere mugak ditu. Triste dago lurrosoa, taluko eta itxasoa. Triste dago lurrosoa, taluko eta itxasoa. Olatu bat bi olatu, zenbat bihotz mutilatu. Baina temperatura maksimoa jetxi direnez, hotzari ihes egiteko infernuko berotasunaren bila joango gara. Danteren infernura. Gaurko egunez jaio zen Dante Alighieri, poeta, prosalari, literaturako teorialari, filosofo eta pentsalari politikoa. Tira, gaurko egunez, edorrelako zerbait zaila izaten da duela 748 urteko jaiotza datak zehaztea. Dante estilo propioa garatzen saiatu zen eta hala erakutsi zuen La Divina Komedia horran literatura unibertsalaren adirazle nagusietako batean. 3 kantutan banatuta dago, infernua, purgatorioa eta paradisua, eta erdiaroko kosmologia osoa laburbiltzen da bertan, Danteren arimaren ibilbidearen aurkezpenaren bidez. Trena beti, trena beti, trena beti, beti doa infernura, trena beti. Eta gu obraren lehen kantuan oinarrituko gara, infernuan. Bertan, Dante Alighierik infernurako bideiaren ikuspegia deskribatzen du. Dantek 9 zirkuluetan banatzen du infernua, pentsamendu aristoteliko tomistikoan oinarrituta. Lehenengo zirkulua limboa da, erdibideko zerbait. Infernuan zaude bai, baina ez zaituzte zure bekatuengatik zigortuko. Euskaraz limboan egon esateko, txoritegian egon edo ilargian egon esaten dugu. Eta ilargian egoteaz asko daki gaurko egunez jaiotako Hans Alfvének, suediar astronomo eta fisikariak. Unibertsoa materiaz adina antimateriaz osatuta dagoela bermatzen duen teoria bat garatu zuen eta aurora polarraren fenomenoa azaltzeko teoria bat proposatu ere. Non galtzen da Orion, zure mapa galaktikoan, dena prestau agurra zalantza. Nabeak piztu dira. Danteren infernuko bigarren zirkuloa haragikeria edo lizunkeria da, hemen hasten da benetako infernua. Eta hemen daude haragizko plazerren desiraz baliatzen diren pertsonak. Gu nahiko edonista gara, beti plazer txikiak bilatzen aritzen gara eta askotan musikan topatzen ditugu altxor horiek. Adibidez, plazeraz asko zekien Roxette taldeak. Gaurko egunez jaio zen Mari Fredriksson, suediar pop abeslaria, kantautorea, piano jole eta margolaria. Roxette taldeko abeslaria, 2019an zendu zen Fredriksson, garuneko tumore baten ondorioz.
Hirugarren zirkulua gula da. Edo beste era batera esan da, sabelkeria, sabeldarroiatasuna, gormandiza, jalekeria, edo tripazainkeria. Hementxe egongo nintzakeni. Eta hementxe egongo dira munduko sukaldari guztiak. Luis Zamora, adibidez. Gaurko egunez jaio zen Habanan, Kuban, euskal sukaldaria izan zen Luis, beste euskal sukaldari ezagun askoren maixua izandakoa. 17 urterekin hasi zen familiak igeldon zuen jatetxean lanean, handik Maria Cristina hoteleko sukaldetara eta Paris eta Londresko beste establezimendu handi batzuetara egin zuen salto. Horri esker, Euskal Herriko lehen ostalaritza eskola ireki zuen. Carlos Arguiñano, Ramon Roteta eta Pedro Subijana igaro ziren besteak beste eskola horretatik. Gorri berde, gota bexamela, askatasun gordinez, berdin du sabela, baiet gosegarria. Laugarren zirkulua lukurreria da, beren bizitza ondasun materialak lortzen ematen zutenak, beren kezka bakarra dirua eta materialismoa dutenak. Urrebila joan zirenak adibidez? Adibidez, gaurko egunez iritsi zen Hernando de Soto konkistatzaile Espainiarra Ipar Amerikara, 600 soldadurekin. Berak uste zuen Floridara iristean Pizarrok Perun lortutako bezalako altxorrak aurkituko zituela, baina ez zuen urrerik topatu. Hala, izorrai, lapurra. Seguru asko haserretu zela eta 5. zirkulura joan zela. Infernuko 5. maila ira edo haserrearen baita, hemen daude suminduak eta nagiak amorruan murgilduta. Haserrea falta bat zaizu, alferrik dira leunak, zure begiak eta ene musua falta bat zaizu. Haizeak Espainiak osto gabetzen dizkizu. Eta 6. zirkulua eresia da. Hemen zigortzen dituzte heretikoak, horien artean epikurearrak, arimaren biziraupena ukatu zutenak. Hau da, doktrinaren kontra doazenak, frankismo garaian euskaraz egiten zuten apaizak bezalaxe. Gaurko egunez, 19 maiatzaren 30 Euskal Herriko elizetan predikuak euskaraz egitea debekatu zuen Espainiako gobernadoren militarrak. Las misas en castellano, cojones! Bordoan infernura gobernadoren militarrak eta listo. Cristiano, esaten digute, Euskal Herrian gaudetan uste dute. Onartu barra dukat, haua beteta geratzen zaizula, Las misas en castellano, cojones, esan da gero, Zua gure lurra iztea, euskara gure izatea, zuzten angia berta untxa, segizagun bidean, zua gure lurra iztea. 7. zirkulua indarkeriarena da, maltzurkerian ari direnentzat bertan hiltzaileak, kriminalak, tiranoak, bortxatzaileak, bidelapurrak, suizidak eta blasfemoak daude. Handia izan beharko du zirkulu horrek, indarkeria gehiegi baitago gurean. Bai, begira, gaurko egunez, 79ko maiatzaren 30ean, Franka Biolaren bortxatzaileari espetxe zigorra berretsi zioten. Eta zergatik da ezaguna kasu hau, garai hartan Italian zegoen lege batengatik. Gero kontatuko dizuegu. 8. zirkulua iruzurra da eta 9. traizioa eta hori da egunero goiurik egiten duena. 2. kafea aurkeztu, kafe tantarik edan gabe. Aizu, baina ni mentxinago eta oso gustora gainera. Eta ere gustora egingo naiz gaurko gonbidatuekin. Ze gaur Juan Ignacio Artxoaga dator Kirioiak liburua aurkeztera. Eta Xabani Arantza bere gurean izango dugu, naturaren doinuak izango da datorren astean alki izan, eta, menu ikaragarria prestatu dute hortarako. Eta Alegiko intxurra antzerki taldearekin Casablancara bidaiatuko dugu. Akaso entzungo duzue gure parte hartze estelarra, baina hori gerora erabakiko dugu. Entzuleok, maiatzak 30 ditu gaur eta osteguna da. Ongitorri denoi 2. kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok dantzarik egin ez duen Goiuri Ezeiza Arandi, egunon. Egunon.
Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 7:82 du. Goizak 10:18 minutu, maiatzak 30. Gu 2, Laister 3, gerora 6 eta egunean zehar hemen lagun mordoarekin urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri naiz irratian zarete. Bigarren kafean. Ante el ambiente. Una mañana me desperté con una idea en las entrañas. Necesitaba alguien al que contarle cómo yo respiraba durante el día. En este mes me he puesto un traje hecho de miel. Es la hora del movimiento y desnudarme cuando... Goizeko 10:20, maiatzaren 30 honetan gaurko saioa maite duten tartearekin abiatuko dugu egunero bezala, baina hementxe txatean ere ikusten ari gara. Egunon gaztiak dio indiokerrek, egunon ekipo Txema Solanak dantzan Inigo bikaina, 17koa, dantza zuk bakarrik egin dezulako, bai, konturatu naiz indioker, konturatu naiz, Goiuri oso sin mas, jiji. Beno, 0 ez barkatu, izena jarri dezu eta burua peixima mugitu dezu, ez dakit hileak entzeko edo zer, baina beno, batekoa jarriko dizut. Eskerrik asko, majo. Baina ez aserretu dio, hombre, aserretu, nola aserretuko da, bera, gainera, alperkeria jota hemen ibili dana. Ez naiz aserretu. Nagia zenbagarren inpernuaren espaziotan zen, baina hor nun bait, 5 edo 6 guanto gatzen zaizu. Eta gure maite duten tarte hasi aurretik ere Juan Inazio Artxoaga agurtuko dugu. Aspaldiko partez gurean baita. Juan Inazio, egunon? Kaixo, egunon. Ez dakit maite dut baino proposamena badakar. Juan Inazio gor ikusten nuen gu sarrera egiten gemiltzan bitartean ja bazuela. Bueno, Juan Inazioren txisteak batzutan oso serio hartzekoak dira, Kapaza nazio batuen erakundean proposatzeko egun munduko egun bat gehitu behar diogula egutegia eri. Ez, baina, bueno, entzun dut, gaurza efemerideak aitatu dituzuen da patata eta itxasoren eguna, pues marmitako egunare. Bilak batuta izan litekela, ezta? Bai, nik ondo ikusten dut. Eta egia esan, marmitakoa gorko saioa amaitu eta hola, amaiketako egun, 12 modura jateko ere, egun aproposa egiten du, euri pixkat, laino, bai. Agian kontatu dut noiz baita, nire anaia txikia zela, ez dakitzen bat urte izango zituen, 7 edo telebista saio batera joan zen lehiaketa batera. Eta jokoan bizikleta bat zegoen, hori zen saria, bizikleta bat. Eta galderak egiten zizkieten eta galdetu zioten ea marmita bat zertzen. Eta erantzun zuen amona enkarnak igandetan bazkaltzeko prestatzen didana. Eta orain bueltatu zen bizikletari gabe, txeragai. Gisa joa, bai, koiaua. Inda zure maite dutago, Juri? Nere maite duta, begira, Taylor Swiftekin lotuko dut. Ze atzo eta gaur Madrilen omen da Taylor Swift, eta orduan, hemen Euskal Herritik ezagun batzuk joan dira, kontzertua ikustera, nien naiz bereziki Taylor Swift zalea, baino txio bat ikusi dut, eta esan dut, bengina, hau aproposa da.
Bideo bat zen, kontzertuaren aurretik, iara luzeak egoten dira, eta neska gazte batzuk, ez aspertzeko edo dantzan ari ziren, elkarri eskutik hartuta eta sokasaltoan. Eta pixka bat itxura bazuen, ez dakit, eskola bateko, jolastokiko itxura. Eta jendea Twitterren kritikatzen ari zen, edo barre egiten ari zen, eta neska batek jarri du. Begira, ze esango dizuet, kontzertua Santiago Bernabéu estadioan, Real Madriden estadioan izan datorren jartzen zuen. Begira, egian batzui hau erridikulo irudituko zaizue, baina nik nahiago ditut 200 neska eskutik elkarri emanda dantzan, 200 gizon Viniciusi tximino deitzen eta iruzkin arrazistak egiten baino, eta hori gandero ikusten dugu estadio honetan. Eta esan dut, bida, hori hartuko dut, naiz eta ni naizen oso otero suizalea, iruditzen zaidalako, interesgarria, hori nire maite duta. Sé lo que piensas, yo también estuve allí, sentada en la cama, incapaz de salir. La casa está a oscuras, comienzan las dudas, la hora no tiene ningún sentido. Sonríes para alguien que ni te mira. Y ojalá... Nik maite dut eza daukat gaur, ez dut bat ere maite zinismoa, eta ez dut bat ere maite analisietan doble rasero edo delako hori iruditzen zait, zinismoa oso herramienta politiko potentea dela eta oso herramienta politiko traketxa dela. Eta ikaragarri lekuz kanpo sentitzen dut, eta uste dut ez dudala bat ere maite. Jakinik, zerbait ez dagoela ondo, hori irriparre batez eta estali eta nolabait mai gainean usteko joera hori. Euskal Herriko politikan asko ikusi dugu, bada alderdi politiko bat zinismoan oso trebea dena, oso jaioa dena, baina batez ere horrelako jarrerak espero ez dituzun jendearengan zinismo hori ikusi eta bizitzea oso gauza zekena iruditzen zait, eta ez dut bat ere maite. te vieras como te veo yo, ojalá. Hemen Indiokerrek dio, 12ko izango zen hori, inigo hori esan du nik, 12 marmitako hartu ezkero, 12koa. Bazkaldut. Edo 11ketako berantiarra, edo bazkaria ere izan liteke. 12 Euskaldun zaharrak 12 bazkaldu behar du. O bazkaltzen zuen. Angelusekin. Indiokerrek dio, maite dugu 12koa. 12koa. Ez du nik bereziki itzjokoa hola maite Indioker, 12koa. 10etako errepikatua izangoa. Marmitakoarekin 12koa hor jokuan da. 12koa. 10 bi plater janda pentsatzen. Te vieras como te veo yo, ojalá. Ez dakit Juan Ignacio Artxoagak maite duta bota behar digun, edo marmitakoaren proposamen mundial horrekin... Ez, baina, zuena, ez hain serioa, baina ni oso amorratuta egoten naiz beti zeakin, protokolo eta dana araututa eta burokratizatuta eta nola egoten naiz. Baina bada salbuespen bat, aurkituet protokolo zale izateko arrazoi bat. Erosketak egiten ditudan lekuan, ez dut izanik izango, propagandarik eziteko, baina, artikulo guztietan, galgarri guztietan, data batzuk daude, ezta? Bai. Eta data hori hurbildu ala, deskuentoak egiten hasten dira, eta 130, 140 merkeago. Bueno, kontua da, Frantziko gaztei ere aplikatze zaiela. Beste gai guztiei bezala, baina ez da berdina bere puntura, bere heldutasunera iritsi dan gazta bat, edo usteltzera doan arrain bat. Ez da zer ikusirik. Orduan, gaztarik onenak, bere momenturik onenean erosten dituzu 140 deskontuekin. Ze bizitzako truko ona da hori, Bai. Goizeko 10:27 ditugu eta Juan Ignacio Artxoaga gaur bere liburua hitz egitera dator, baina literalki, alegia, badakizu, batez ere Espainiako telebistan behin gertatu zen, pasarte baten edo momentu baten arira, nolabait gure ikuskeran
hegoaldean behintzat, txertatu dela, ez, he venido a hablar de mi libro hori, nire liburu hori buruz hitz egitera etorri naiz, eta Juan Ignacio Arteagak literalki, liburu berria aurkeztu genuen, gainera aurkezpen hori neronek, gidatu edo neron izan nintzelako bere bide lagun, eta duela aste batzuk liburu aurkeztuta, otu zaigu, bazela garaia, ez, Juan Ignacio gurean, Kirrioioak izeneko lan hau, pixkat gurera aurkezteko. Eta ez tartan hasi aurretik, aurkezpenan egin bezala hemen bada paragrafo bat irakurri nahi nukeena. Paralelismoa guztiz egokia da. Hizkuntza batzuk galtzea eta haien hiltzaileak ordezko jartzea ez delako inondik inora ere gaurko kontua. Oso aspaldikoa eta anitz lekutan gertatutakoa, baizik. Hain agibide eratua denez gero, ugariak dira orain baino lehen burututako kasuek han eta hemen mundu osoan zehar utzitako aztarnak. Aztarna horien azterketak erakutsiko digu badirela beti errepikatzen diren hainbat eskema, eta beraz, horiek antzemanez gero, egoera hobetu lertzeko eta balizko konponbideak hobeki sumatzeko eta zehatzago marrazteko moduan egongo gara. Tira, Kirrioioak liburuan esparru asko eta bide asko, adar asko kokatzen dira. Nik hasieratik azalagatik galdetu behar Juan Ignacio Arteagari, Kirrioioak hitza bera aukeratu duzu izenburu, eta hemen streaming bitartez ikusten gaituenak ikusiko ditu. Ondo itxusiak diren oioak. Ezin itxusiagoak direnak. Ezin itxusiago, bai. Hori da, bueno. Beti bezala, hoi bezala, azterketa zientifika, alik eta zientifikoena egiten saiatzen naiz, baina ukitu emozionala ere sartu beharraz egoen gaiak eskatzen duelako, ezta? Bueno, a ber, nolabait liburu guztia laburbiltzen edo ideia nagusiak botatzeko, ezta? Bueno, momentu honetan euskaltzaleak gaude egoera larri xamarrean, ustatu orokorra dela, gauzak ez dijoaz uste genuen bezala, edo espero genuen bezala, eta ez dakigu oso ondo ze gertatzen den, ezta? Bueno, holako egoera batean gaudela, 3 idea nagusi. Bata, irakurri duzun bezala, hau ez dela berria. Eta ez gaudela bakarrik munduan, hori beti lasaigarri izatea, ez da, bueno, ez gaude bakarrik munduan, gertatzen zaigun hau, ez zaigu guri bakarrik gertatzen. Eta ez askoren gaitza eta tontoren esaten da bezala, baizik eta, bueno, besteen esperientzietatik, besteen eskarmentutik, atera dezakegulako guretzat baliagarri izan daiteken zerbait, ez da. Hori da aurreneko idea nagusi. Eta hortik abiatuta esango genduke urrungo bi ideia nagusiak besteen kasuen azterketatik atera daitezken bi idea nagusiak direla. Bat, kanpotarrak hasten duena edo kanpotarrak ereiten duena bertakoak bukatzen du. Bertakoak burutzen du. Eta uste noizbait hemen aitatu izan dugula, Espainiarrak joan ziren Mexikora, 1500 eta 1300 urte geroago Mexikok bere independentzia lortu zuen. Independentzia lortu zuenean gaztelaniaz hitz egiten zuten mexikarrak 120 ziren. 120, eta seguru asko 120 izan da, nik datu hau ez daukat seguru esateko, baina ia seguru esan daiteke 120 hortatikan erdila baino gehiago seguru elebidunak zirela gainea. Inguruak presio hori jartzen zuelako. Bueno, hori zan errealitatea. Beraz, ez da idea bat, ez da pronuntziamento ideologiko batez datuak dira. Datuak dira. Espainolek 300 urtetan lortu zuten 120 gazteleratzea, eta mexikarrek beak bakarrik urrengo 200 urtetan beste 80 dita. Bukatu dute. Bueno, han gertatzen den bezala... Zenbat urtetan berriro datu hori, oso esanguratxo iruditzen zei. Gutxi gora bera, 300 urtetan 20-80 propozio hortara pasatzen, 0-1-etik 20-80 eta 200 urte geroago, eta kolon hori gabe, metropoliri gabe, azai gabe, etxekoak bakarrik pasatzen dira, gaurko egoeran bertako hizkuntzak oraindik bizirik daude, noski elebakarrik ez dago,
elebakar indigenarik ez dago. Bertako hizkuntzako indikan hiztunak badaude, baina elebitasuna da eriotzaren ataria. Hizkuntza asko dira gainera bertan, eta gutxi batzuk osasun minimo bat badute, nahuatlak, eta baina... Maia, niko atzen naiz dela urte batzuk, opor labur batzuk egin dituen, eta hoteleko zerbitzari guztiek maia itzeik ez zuten beren artean. Oin dela zenbat urte hori? 2008. Ez da inbeste bai. Baina egualdean egon zinen, ez da? 2008 hor Playa del Carmen. Bai, egualdean. Yucatan, Chiapas inguru horretan, Guatemalan bertan ere, bai? Danak maia itxezuten beren artean. Eta iparraldean, erdi inguru horretan ja nahuatlaren presentzia du gehiago da. Oraindik bada nork erakusten duen, nork heltzen dion hizkuntza hauei, baina aipatzen ari gara, Latinoamerikako hizkuntza gutxituetan mainstreamenak, nola baita esateko, beste dozenaka daude oso galbidean edo teknikokila galduta, ez, hor nun bait. Orduan, hori da idea nagusitako bat. Eta bigarren idea nagusia da, hiztegiak gauzei jartzen dizkiegun izenak nola baldintzatzen gaituzten hitzeiterakoan eta diskurtso bat osatzerakoan eta pentsatzerakoan ere, ezta? Baina, helduko diogu aurrenakoari, ez da? Claro, esatea, kanpokoak hasitakoa eta kanpokoak ereindakoa bertakoak bukatzen dula, zure etxea behidatzen duzunean, oso gogorra da. Oso gogorra da. Eta nik uste dela, batez ere, nora ez sentipen horren oinarrian dagoena, zatik beti kanpoko etxaiari begiratzen dituzu, eta ikusten duzunean, kanpoko etxaiak, ez dula jada eragiten, edo gutxi eragiten dula, eta alare ez goazela ondo, baina gehatzezea pixka bat, zatik etxean daukazula, sukaldean daukazula pentsatzeak, oso gogorra egiten da, ez da? Liburu hontan ez, baina noizbait artikuloren batean zombien konparazioa egin dut, ez da? Zombi pelikuletan, badakizu, ez da? Momentu batean, zure ama, zure arreba, zure lagun mina, zure neska laguna, zombi bateko oskatzen du, eta zurezako izakirik maitagarriena dana, bapatean zure etxai bihurtzen da. Oskatzen bazaitu, zeu ere zuloa zoaz, ez da? Antzeko zerbait gertatzen da. Orduan, oso gogorra da, oso zaila da. Oso zaila da pentsatzea euskeraren etxaia, Madrilen da norbait izan beharrean ura aina edo ura baino gehiago, une horretan, zure aldameneko tipo jatorra izan daitekela. Orduan, horregatik galtzen dira hizkuntzak, oso zaila dalako planteamendu horiek egitea, burua bere leku berri batean kolokatzea, eta elkartasun ardatzak beste modu batean antolatzea, ezta? Baina egin beharrekoa da, ezinbestekoa da. Toda su felicidad. Gero horrekin batera, edo egoera horren baliabidetako bat da izenen desegokitasuna. Eta izenen kontrola, nork bataiatzen ditu, izenak jartzea podere kontua da, nork bataiatzen du, ezta? Bi adibide, gure gai hontan sartu gabe, ezta? Izenak etiketa bihurtzen dira, eta etiketak daukate izugarrizko zama. Pentsa dezagun, ez dakit, gaur eguendikan, Felipe González sozialista. Esaten da, zergatik, noizbait, soeko idazkari eta Espainiko presidente izan zalako, eta, baina, otzean, esan nahi dut, modu zientifikoan, pentsatzen bali mozu, sozialistatik ez dauka, zipitzik, Baina, hor dago, etiketa hor dago, eta beti esaten dugu Felipe González sozialista. Edo Espainian demokrazia dela, Aznarren garai ezkeroztik, estatu kolpe baten barrenian bizigea. Esan nahi dut, zientifikoki, ez da, zea politiko bat, aldarrikapen politiko bat egiteko. Demokraziak ditu hiru zutabe, definizio klasikoan. Bata da, sufragio unibertsala, botoa, segitzen dugu, botoa ematen. Bestea da, aukera berdintasuna, esate baterako komunikabidetan eta bar, eta hirugarrena da, botereen independentzia. Eta ez daukagu ez bigarrena, Aznarrek espektro elektromagnetikoa kuadrilakon artean banatu zunetik, hor 2012, ez dakiz zer, panorama
edabideen panorama Espainian, ez dago berdintasunik inundik inoa, hori batetik, eta gero, bueno, ja, epaileen independentzia eta hori, naiz eta nabarmena izan, eta grabatuta egon, nola kontrolatzen dugun atzeko atetik, eta horrelako gauzak, beste eskandalagarri izan litekena, baina, bueno, demokrazia, ja, etiketa badago, eta demokrazia segitzen dugu, ez da, naiz eta izan ez. Bueno, hori bezala, alor honetan, gauza bera gertatzen zaigu. Honea etorri baino lentxo, kafe hartzen ari nitzala, nik kafe hartzen. Zu bai. Traiziorik ez. Kafe hartzen ari nitzala, azaldu zaite albiste bat, orain atera dan dokumental bat, Euskara jendea. Nonbait Euskaldunak esan nahi du. Euskara jendea da dokumentalaren izenburua? Euskara jendea. Euskaldunak esatea, ja ez du bale, ja ez duke indarrik. Zer gertatu da? Pues, basko esateak ja indarrik ez daukan bezala, ja eman genion, etxaiari hitza, ez da, ja, basko da, Bilbon, aibala hostia esanez, dabilen edozein erdaldun, hori da basko, ja. Eta Euskaldun berdin, joaten bazeate, Real Academia Espainolaren iztegira, Euskaldun ja daukate asimilatuta baskorekin. Alegia, aibala hostia, erderaz esaten duen edonorekin. Oia, Euskaldun da. Ja, ke tio mas Euskaldun. Haren, rain, hemen jartzen da. Euskaldun bilatzen duzu eta jartzen du. Del basko Euskaldun. Bai. Adjetivo, basko. Sinonimos, basko, baskuenze, Euskalduna y baskongado. Ai. Eta gehiago ez du jartzen? Bada, beste azepzio bat. Hemen, que habla basko. Bai, eta bestea? Ez, bat eta bi, basko eta que habla basko, agertzen zait neri hemen. Ekarriko izuet. Beste bat da, en general, del País Basko. Olako zeba, olako azepzio bat. Bueno, kontua da, termino asko daude, hor, bueno, liburuan oidanak esplikatzen dira, eta pixkana nola goazen lerratzen eta gure hiztegiko terminoak oparitzen. Eta txaiari oparitzen. Eta, bueno, hortikan dator pixka bat, nahi baldin badugu independentia izan, aurrena gure burutik hasi behar dugu, eta hasi behar dugu izenak gure ikuspuntutik jartzen, ez da? Eta alde hortatik Euskaldunak gu, Euskaraz bizigeanak. Hori da, aldarrikapena. Euskaraz bizigarenak gara Euskaldun. Oen dala 5 urte, nori esaten zion, Nebrijak, bere erdararen gramatika famosoan, bizkaino, esaten du, bizkaino da, erderaz ez dakin tipo bat. Euskaraz bizidana, hori da Nebrijanentzat. Bueno, nik hori errebindikatzen dut, bai, Euskaldunak zein gea, Euskaraz bizigarenak gea Euskaldunak. Eta gero, azken honetan daukagun endekapen bideo honetan sortu diren bestelako zeak, hoiei izen bat jarri behar zaie. Ez hoiek gure izena lapurtu, eta gure buruarentzat izenak behin da berriz asmatu, eta haik lapurtu eta gu berri asmatu, lapurtu eta berri asmatu. Hori eten beharra dago. Iritzi helduak, uste handikoak gure herriaz. Itze egitean ino, baina Joanin ez ikusi dut horre keinuan, ez dakite... Ez, esan pixkat aurrekoakin lotzeko, hortikan datorla kirriolloak azkenian zer dira. Bueno, kirriollo da, kriollo, erderaz kriollo esaten dana, eta euskaltzaindiek bere hiztegian kreole. Itzuli duena. Bueno, euskaltzaindia zuzentzea etorriko gea. Hau ez talako hizkuntzalaritza kontua, baizik eta kontu politikoa, ez da. Kirriollo deitzea, erdaldunei, agian politikoak izuzena, ez da. Erdaldunen ikuspuntutik, baina euskaldunen ikuspuntutik baizatik badu, karga emozional... Bueno, kirriollo da hitz bat esan daitekena, norbaitek euskaldun batek, kirriollo batek euskaldunik kaserito esaten dionean, kirriollo da erantzun pronto bat emateko moduko hitza. Alegia, kirriolloak dira, eta kirriolloan definizioan, kriollo erderazko eta kreol frantsesaren definizioan, kriollo da azken finean, gizarte batean, gizarte kolonizatu berrian, kolonizatzaileen arabera bizidan guztia. Eta kriollo izan daiteke indioa, jatorri indiokoa,
baina espainolez mintzatzen dana. Mexikarrak kriolloak dira, naiz eta europar jatorrikoak izan, etnikoki, edo mexikar jatorrikoak izan, baina ja danak espainolez bizi dira, ezta? Bueno, hori edia kriolloak, eta sentidu horretan, gure gizartean ere, euskaldunak ez diren guztiak, kriolloak dira. Bai, euskaraz hitzik ez dakitenak, eta bai, beste kategori bat oso gutxitan, edo ez dakit inoiz aipatzen den, euskaraz ere badakiten erdaldunak. Zatik hemen bere buruari euskaldun esaten dion asko, euskaraz ere badakien erdaldunak dira. Eta kategori hoiek egin ezean, segituko dugu, fakir txirulariaren aurrean dagoen kobra bezala, hipnotizatuta, eta ze pasatzen zaigun jakin gabe, eta alako batean esnatzen geha, eta fakirrek lepotiken helduta gauzkezta. Hori da pixka bat, izendegilari eman behar zaion garrantzia. Hasi behar dugu, bestelako kategoriak manejatzen, eta bestelako kategoriak manejatu ezkeo, gauzak beste argitasun batekin ikusten hasiko gara. Beraz, euskara jendea... Euskara jendea benetan... Sentitzen dute ez dut kritika egin nahi, ez dut dokumentala ikusi, seguru borondate honenarekin eginda dagoela, eta oso ona dela, baina oharkabeko deriba horretan sartuta dagoen izendatzeko modua da. Zaindu maite duzun hori, zaindu borroko duzun hori, zaindu maite duzun hori. Beraz, esan daiteke Juan Ignacio Kirrioioak liburu hau Bubok editorialen sinadurapean edo zigilupean argitaratutako autoedizio hau esango dugu. Autoedizio, bai. Badela, nolabait analisian murgiltzen den liburu bat, diagnosian ere nolabait murgiltzen den liburuan, eta esango dugu tratamenduan ere, neurri batean murgiltzen den liburua ere. Eta errezetan ere, ekinbideak ere proposatzen dira, hain zuzen ere, azterketa horretatik ateratzen direnak, ezta? Gero, zailtasuna, ikusi beharko da, zenbateainokoa dan, baina ekinbideak argi eta garbi marrazten dira hor. Ekinbideak bi gauza egin behar dira, bata hierarkia, ezarri zaigun hierarkia irauli. Eta hor dago euskaldunen da kirriloen arteko muga. Hierarkia hori iraultzearen alde dagoena euskalduna da, eta hierarkia hori onartzen duena, hierarkia bat da aldapatxo bat bezala. Zobakizu Erromako akueduktoak, ura ez dakizen kilometrotatik hirietara eramateko, etzien oso malkarrak, uste 100% penditzea daukatela. Baina nahikoa da ura goiti bera joateko, ez da? Guri berdin gertatzen zaigu. Hierarkia hau ez da oso nabarmena izan behar, ez du behar oso eskandalosoa izatea, baina ura goiti bera ikendu pixkanak, eta hori irauli ezean beti eusten ibili beharko dugu. Ta hierarkia hori iraultzen duzunean, atxeden leku bat daukazu, ezta? Orduan, errezeta da, nagusitasun esparruak sortu behar dira euskararentzat, eta mesedez nagusitasun hitza erabili. Zatik hau dana hierarki kontua da, gure galbidea hierarki bat ezarri zaigulako, une horretatik dator, eta gure soziologia guztian nagusitze hitza ez da ageri. Joder, ni benetan horrek zutzen dau, nagusitu egin behar gara. Nagusitu. Aldan neurrian, badakigu, aldan neurrian, baina baditugu esparruak, baditugu aukerak nagusitzeko. Hegemonia horretan azpimarra jarri izan da, uste dut liburua aurkezpena egin genuen egun hartan ere aipatu nuela, okerezpa naiz, azken korrikaren lekukoaren mezuan, Garazia Arrulak idatzitako testu hartan, norberak azpimarratzen zuela, euskerak behartzuela hegemoniko. Dudarik gabe. Eta honek badu azalpen zientifiko edo sozio-zientifiko bat, eta da, elkarbizitzeak hizkuntza suntsitzu egiten duela, beti zapaltzaileak zapaltzen bukatzen duelako zapaldua. Eta gero, nagusitasun, inon nagusitza eztan hizkuntza oso zaila da aurrera egitea. Zergatik, pertzepzioengatik, horrek eragiten duen pertzepzioengatik, eta pentsa dezagun, nagusitasunaren azterketa hau da, bakarra esplika dezakena zergatik esparru euskaldunetan, betiko esparru euskaldunetan, eta inolako kanpoko interferentzik eta eraginik gabe zergatik hitz egiten den gutxiago. Ataun batean zergatik hitz egiten den gutxiago, etxe barruan, etxe euskaldunetan.
Bueno, hori hortik bakarrik uler daiteke. Badaude sentipen eta erreakzio psikologiko naturalak eta unibertsalak, garailearekin identifikatzearena, esate baterako, eta espaldin badago, beste izan daitezke, arrazoi etnikoak eta horrelakoak, baina, hemen arrazoi etnikotako ez daukagu, haundirik, daukagun natalidadeekin eta bar, eta behar deguna da, nagusitasun hori nonbaiten izan, zatik beti morroi, beti hankapean, horrek ez dauka grazirik eta ez dauka erakargarritasunik belaunaldi berrientzako. Eta nagusitasun esparruak sortzea, ez arnasguneak, mesedez, goazen hitzak aldatzea. Arnasgunea da, itolarrian dagoena, lastotxo bat eman, arnas pixkat hartzeko, ez nagusitasun esparruak. Nun baiten nagusitu. Eta posible da, esparruak, nagusitasun esparru bat izan daiteke, elkarte batean, arau jartzea, beti zea pribatuan, zatik legeak eta ez dauzkago bestela modu zea publikoan beti zailago dago, baina arlo pribatuan gauza asko egin daitezke nagusitasun esparruak sortzeko. Talde bat, elkarte gastronomiko bat, futbol talde bat, koro bat, gauzak antolatu eta nagusitasun esparruak. Eta han erdera ez da sartzen, blindatu, gotortu. Baldago borondaterik hori egiteko. Nik uste momentuz ezetz, baina... Sentsazioa daukat ikararrezko normalizazio ematen ari gatzaiola elebiduntasun idiliko bati. Bai, gaude lobelarraren fase horretan, gaude fakir txirulariaren musikarekin dantzatzen, eta seguro asko hor bertan daudenak, gauza normalean antzeko egoeratan gertatzen den bezala, egongo da 100% zinikoa, gauzak oso garbi ikusten dituna eta 5 jola zaiona, eta egongo da 180, borondatenez pentsatzen duna bide hortatik aurrera egingo deula, ezta? Eta gero kriston zaplasteko hartzen duna, ez goaz, aurrera atzea goaz, ezta? Seguru borondate honeko jende askoze gehiago dala zinikoak diena baino. Baina, azterketa hortatik hasi behar dugu eta begilak zabaldu, eta gero datuak begilak zabaltzeko nahiko datu bat dago. Usta nola goazen. Ez goaz ondo eta hierarkia bat jarri zaigu, kalte guztiak hierarkia hori ezartzetik handatoz, eta hierarkia hori aldatu egin behar dugu aldan neurrian. Hori da, beste metafora bat liburuan erabiltzen dena da, pixkat bibak batena, ez da? Zu pareta bat eskalatzen ari zara, baina ezin duzu 48 ordu pareta eskalatzen egon. Behar duzu koska bat, eta koska hortan etzan eta lo egin. Eskalatzen segitzeko, ez da? Olako koskak behar ditugu. Hori dian nagusitasun esparruak. Bestela, ezingo dugu egin. Eta posible da egitea. Inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzen duko nor zen hain gerutzan ninduena. Osta dozar baten xokoetan denetatik ikusten hazia okeratu ahal izango banu xutia izan nintzen nere zaldia beklasekoa izatearen komplejuri bat ederiz erdara traketxetan mintzatzearen aerez mundokoak nire 9 minutu eguerdiko 11 izateko eta Juan Ignacio Artxoagarekin egingo dugu azken txampatxoa, badatoz aleiatik ere gure urrengo gonbidatuak, hango gure maitxoan
Traket xamar daukagun maitxo hartan eseri lasai, da kendu trasteak maiganetik, bagabiltza etxea inoiz txukuntzen ez duen giza semearen moduan hemen bigarren kafean antza, baina tira, etxean bezala, zabiltzatela. Juan Ignacio, amaitze aldera, badago, azken azpimarra bat egiteko, hortik aurrera entzuleak liburua irakurri egin beharko du, Askar xamar irakurri daiteken liburuare bada, baditu alako ilustrazio txiki batzuk, mapatxoren bat, baina batez ere ideiak nahiko zehatz eta dinbitan aztertzen dituen liburua bada, eta ideia horien artean badago eliteekin, gertatzen den ez dakit, kudeaketa edo eliteen konkista txiki hori, konkista handiagoak lortzeko. Lehen esaten ari ginen, ez da? Kolonizazio eta herriak oskola utzi, ointxaur oskola utzi eta barrua erabat aldatzeko taktika horrek badu eta baditu bere urratsak eta oso ondo dokumentatuta daude. Eta horietako bat aurrenekoa da eliteak baitzea, ezta? Eta hori, azaltzen da baita mitologia zaharrean ere. Eliteak baitzea. Bai. Mitologia zaharretan ageri da, baina askoz ere, konkista berrietan eta historialdetikan, hurbil xamar dauzkagun horietan, oso garbi ikusten da, bai Mexikoko konkistan edo Perukoan. Konkista ez da area iritsi eta indio guztiak hankapetu eta gobernadore zibilak jarri. Ez, konkista egiten dena da, konkista ondoko akulturazio hasten da beti eliten baiketatik. Alegia, hartzen da han agintari zirenak eta oik eramaten dira metropolira. Eta oik azten dira, eta hoien umeak azten dira espainolez. Baina segitzen dute izaten hango terratenienteak eta segitzen dute hango indioen nagusi izaten, ezta? Hortikan hasten da. Eta lehen esaten genduna horregatik 300 urtetan hain indio gutxik ikasi zuen erdaraz, baina ez da behar, nahikoa da eliteak erdalduntzea, eta eliteak erdalduntzetik gero haiek egiten dute, haiek bukatzen dute lana. Eta hori etxea ekarriz, ez dakit, nahi Euskal Telebista eta horrelako kontuak datozki burura, ez da, esate baterako. Eta hori oso ondo dokumentatuta dago, elitentzako eskolak, aurreneko gauza, konkista eta gero, elitentzako eskola espainolak egin, bakarrik elitentzako. Kirrioioak liburua, Juan Ignacio Artxogaren azken lana, bubok.es bubok.es webunean duzue, bertan segituan agertzen da hola, nobeda den artean edo, kirrioioak lana, paperan eros dezakezue eta etxera bidaliko dizuete, edo e-book formatuan, PDF formatuan ere, erosteko aukera ere badago, beraz, esan da bezala, bubok.esen ere badugu tartetxoa, eta uste dut aurkezpenan ere aldarrikapentsoa egin genuela, Juan Ignacio, Euskal Herritik eta Euskal Herrira autoedizioentzak espazio gutxi xamar badagoela, hori ere aitortu behar. Nik ez duen arkitxo. Hemen ibilin izan aurrena, hemen soluzioaren bat edo moduren bat ote zegoen da ez, hemen ez dago lakorik. Eta, gure elitek ez dut uste asko babestuko dutenik. Juan Ignacio Artxoga, mila esker gaur ere gurera etortzeagatik, Kirrioioak lan hau ezagutzen genuen, esan da bezala aurkezpen horretan nolabait parteri izan ginelako, baina gure entzulekin elkarbanatzeko beharrare bagenuen, eta eskerrik asko gurera etorri, eta zure liburua hitz egiteagatik hurrengoan beste kontu batzuk izango ditugu izpide. Eskerrik asko zuei, nire liburua hitz egiteagatik. Zaindu asko, jo. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baixen Nafarroan.
nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau. Eta gero berriz itzuli nintzelarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain, ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Histori hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urtez entxatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados, hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan bezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazeran bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta berzenaz ez duzu lana egiten da plazera. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eguerdiko 11 editu, segituan egingo saltoa estudio zentraletara azken ordukoaren bila, hementxe, naiz irratian zarete bigarren kafean, eta hortxe, azken ordukoaren bila, saltotxo egiteko prez segituan. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Azkenean etorri gara, naiz irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaldeko 7:00. Naiz irratian. Bagoaz esan da bezala azken ordukoaren bila estudio zentraletara, Oñatz Aizpuru lankidea bertan da eta Oñatz, egunon? Egunon bai, entzule guztiak, egunon, momentu honetan Espainiako diputatuen kongresuan bozketa egiten ari dira amnistia legea, behin betiko onartzea
espero baita, eta senatuan dakizuenez atzera bota zuen Alderdi Popularraren gehiengoak eta hala gaurkoan da bozketa. 177, ninguna abstención, no se aprueba el punto número 11. Puntuka ari dira legeak onartzen, baina hala eta guztiz ere, Laster ailegatuko da amnistia legearen bozketa hori, momentu honetan aipatu moduan. 7 minutuz hitz egin dute txikitik handira alderdiek eta esperotako posizioak, eskuin muturra eta eskuina oso gogor, investidura ahalbidetu duten alderdiak bakoitzak diskurtso ezberdina, baina baiezkoa emango zutela esanaz, besteak beste, entzun ditugu alderdi kataluniarrak esanaz, baietz albiste ona dela hainbat herritarrek pairatutako errepresioari amaiera jarriko zaiolako, baina gatazka politiko bat dagoela guzti honen atzean, eta horri ere atera bidea eman behar zaiola adiraziz entzun ditugu RC-ko eta Juntseko ordezkariak. Francina Armengol ari da Espainiako Diputatuen Kongresuko maiko presidentea hitz egiten eta une batetik bestera egingo dute bozketa hori eta onartzea espero da. Ondoren boletin ofizialean aterako da, legea eta astebururako edo indarrean sartzea espero da. Gero honek bestelako eskenatoki batzuk zabalduko ditu eta hori ja bestelako kontua izango da. Bueno, eta bisu nabarmen eta sendo bat mahai gainean jarri du Israelek. 30 eguneko epe eman baitio UNRWAri Jerusalemeko egoitzatik ateratzeko, dakizuenez, Nazio Batuen Erakundeko errefuxiatu palestinarren agentzia da UNRWA eta Israelgo lurren autoritateak bertatik alde egin beharko duela 30 egun baino lehenago esan dio, mehatxetu egin dio. Beraz, gutuna iritsi zaio 7 milioi euroko zorra duela jarri du aitzakiatzat eta hori da behintzat Jerusalemendik alde egiteko UNRWAri jarritako mehatxuaren oinarria beti ere Israelen partetik. Israelgo lurren autoritateari aurtengo urteko otsailean eskatu zion UNRWAren desjabetzea eta azkenean argi berdea eman diote eta dakizuenez eraso bat baino gehiago egin dute, aipatu gobernuz kanpoko erakunde honen aurka eta hain zuzen ere hori dela eta errepresioa pairatu dute, kanporatu egin dituzte eta orain alde egiteko agindua iritsi zaie. Bueno, eta beste kontu bat, gaurkoan eskuin muturraren eta polizia indarkerian biktimak aitortuko dituelako Nafarroako gobernua, beste guardia zibilak eraildako Mikel Zabaltza eta Mikel Arregi dira gobernuak errekonozituko dituenak. 12 biktimei egingo diete zehazki aitortza ofiziala arratsaldeko 7 izango da Iruñeko baluartean. Han izango dira gobernuko ordezkariak eta baita biktimen senideak ere. Guardia zibilak eraildako Mikel Zabaltza eta Mikel Arregi edota 78ko San Ferminetako gertakarietan su armaz hildako Germanen eta 12 biktimen aitortza izango da. Beraz, oraindik dirudi beste 60 espediente dituztela mahai gainean eta atzetik areta gehiago etorriko direla. 11:04 minutu entzule, honaino kontatzeko genuena, bigarren kafeako lagunekin utziko zaituztegu gero arte. Eskerrik asko oinatze Aizpuru, guerdiko 12etan informazio gehiagorako txanda izango du, hementxe bigarren kafean, orain bagoaz iraganarekin jolasean. You must remember this, a kiss is just a kiss, a sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. Riken kafetegian gaude. Abesti bat entzuten ari gara. As time goes by, denbora aurrera doa. Arthur Dooley Wilson aktore eta abeslari estatubatuarraren ahotsa da. Eta bitxia bada ere, Dooley bateria jotzaia da eta ez dakit pianoa jotzen. Baina gaur Sam da, hiriko piano jole ospetsua. Norbaitek joezak berriro Sam dio. Edo ez. Esaldi hori ez baita inoiz Casablanca filmean zehar ahoskatzen. Ez jatorrizko bertsioan, ez gaztelaniara bikoiztutakoan ere. Ingrid, Ilsa pertsonaiak piano jotzaiari esaten diona da joezazu behin, play it once, edo joezazu Sam, play it Sam. The same old story, a fight for love and glory, a case of do or die. The world will always Orduan, zergatik diogu joezak berriro, Sam? 1969ko antzerki obra batengatik.
Sueños de un seductor edo Play It Again Sam, 1979ko Broadwayko antzezlan bat da, Woody Allenek idatzi eta antzeztua. Arrakasta handia izan zuen eta Allenen ospea eraikitzen lagundu zuen. Beraz bai, esaldia hain ospetsu baten oinarrian antzerkia dago. Antzerkia beti erdigunean. Antzerkia sare modura, antzerkia ondarea babesteko erraminta modura, antzerkia herritik eta herriarentzat. Eta horixe egiten du Intxurra antzerki taldeak. Berriro holtzaratuko denak, Joezak berriro Sam obrarekin. Hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man and man must have... Gaur, gurean dira obraz hitz egiteko, Felix Irazustabarrena, Iñaki Artola eta Inma Etxeberria, egunon. Egunon, baino ez goiuri hemen aldaketa bat badago, Inma Etxeberria, Andoni Otegi eta Iñaki Artola etorri zaizkigu. Ze Felixek kale egin digu, hori ere, kargo hartuko digu beste batean, baina haizu, luxuzko irukoa etorri zaiguna bigarren kafera, Bakarrak hartu du kafea, dena kontatzen hasita, bakarrak hartu du kafea. Baina tira, Inma, Andoni eta Iñaki iruroi, ongi etorri bigarren kafera. Vale, eskerrik asko. Mikrofono horbiltzeko dago, Bai. A ver, bai, beldurri gabe. Vale. Hortxe, bai. Egunon iruroi. Ondo zaudete? Bai, egunon. Bai, ondo. Kafea txukun zegoen, Andoni? Bai. Bai, hainbestean mintzat. Bai. Pixka bat horrela urduritasunak eta kentzeko ronda relanpago batekin hasiko dugu galdetegia. Beraz, azkar batean erantzun behar duzu. Lehenengo galdera da. Riken kafetegia edo Alegiko gaztetxea? Alegiko gaztetxea. Vale, eta nola ezten etorri, Humphrey Bogart edo Felix Irazustabarrena? Gu Felixekin mundun bukaera. Ingrid Bergman edo Arantxa Iturbe? Arantxa Iturbe ere matia deu. Vale, eta Woody Allen edo Mai Gorostiaga? Mai klarinetea ez du joko, Woody Allenek bezala, baina arpa, adarra eta artea denak ditu berarekin. Bueno, oso etxera egin dute aukera, Bai. Bada espada, gertukoekin ondo geratzeko joerare hartu duzue. Bai, pixka bai. Hoiekin bizi behar. Ingrid eta Woody eta hoekin ez daitze biziko hasi. Badator Joezak berriro Sam, ekainaren 6an, 8an eta 9an, eta okerrez banago urtebeteko lana izan da, gutxi gora bera, ez da? Denbora asko, hori esan digute, txori batek esan digu, prestaketa lanak luze joan direla baino, dena pres dagoeneko? Bai, uste baino luzego junda azkenen. Oain dela urte bete hola juntatu ginen, lehen antzerki talde bat intzan alegin, eta batzuk segi zuen, eta beste batzuk berri gea, ni adibez berrien naiz. Eta ilusio askokin indako lan bada, eta hasieratik Mai hor izan deu, denen launtzeko, ez bakarrik antzerkin, bai eszenografia, denetik indu, eta asko eskertzeio. Hemendi besarkada bat Mairi, gure entzuleak lasai egoteko aspaldian ez da etorri gurera, eskuan min hartuta da bil gizajoa, bajanda, eta tira, ez dula ikarragarrizko arazo fisikorik, baina, erori eta eskuan min hartuta da bil, eta horrexegatik ez da gure, baina ondo dago Mai. Espero dut entzuten aritzea. Entzuten ari da idatzi du, Idatzi du, ados. Hala balin bada. Besarkada bat hemendik Mai Gorostiagari. Andoni, izan duzu, aurten iritsi zarela antzerki taldera, ez da? Zer topatu duzu? Talde lan on bat bilatuet, antzerki bat iteko gogoa, eta bakoitzak bere aldetik jarrita ikustea, talde lan on bat sortu liltxeko hemendiken. Iñaki, urtebete esan dugu, ze izan da zaiena prozesu honetan? Zailena, esan 8 launeko taldea gea, Mai beakin behatzi, eta igual zailena izatea, orduk eta adostea, denok elkartzeko, ez da? Azkenen bakoitzak bere bizimoduak, oso lantegi desberdinek eta dauzkeu, eta, oain bertan ere, ze egunetan estrenaldik eta, kosta zaigu, pixkat lotzea, baina, Andonik esan duen bezala, bakoitzak bere partetik pixkat jarri, eta lanak eta aldatzen saiatuta eta lortze du.
Ima entzun zaituzegu hizketan honea sartu zaretenean, sarreren inguruan, badoa zela, salmenta badoala, ea lagunen batek iganderako eskatu dituela sarrera batzuk, edo horrela, horrek ere urduritasun puntu bat emango du, ez da? Bai, atzoko ensaion ja notatu gendun, bai fokok aparen genitun, eta, bueno, astearten jarri ziren saltzen sarrerak, eta astearten bertan ostegunerako ja saldu egin ziren. Atzo komentatzen ziguen, ja igandeako ere 25 bakarrik falta ziela, larumaten dago libre show, baina nik uste ja behin bukatzen daren igandekoa larumateako ere hasiko diela hartzen. Broadway bailitzan, hemen hiru data, lehenengo erako soldauta, bigarrengo soldautaren bidean, jode intxurra antzerki taldearekin, hau da. Bai. Bai, arraxe da. Hoi, gainean, nik uste netzako betza, harri xamarra edo izan da, zekurea bai, oso antzerki talde herriko bada, esan, ez dauke hortik ateatzeko inungo pretentsiorik eta, baina gero, salmentaten da, bada alako, ez dakit, desproportzio bat, gure elkarri esaten atxugen urte guztien zehar da, bueno, gaizki indare igualtzio, ze jende ez daune ongodek behi da, bueno, oso geho gozatzeko indako gauz bada, eta ez inok ezin gaitu kritikatu, eta bar, ez da? Eta gero sarrerak saltzen jarritxeunen ikustea, 150 launeko areto bat 3 aldiz bete deula, igual beste bat egin beharko dala, bai halako bertigo pixkat demate huegi esan. Dena aitortu behar badizuegu, horrek ere erakarri du gure atentzioa, ez bakarrik mai gorostiagaren bidez, eta Julen Goikotxearen bidez, eta alegiko herria gertu eta ezagun badugula, baina herrieiko antzerki talde baten indarrak berak, ez? Eta uste dute, sarrera salmenta horretan ere badagoela, ez? Oso herrigintzatik egiten den zerbaiten babes hori, ez da? Uste dut, horrek ere adirazten duela. Hemen inoreztoa, ez dakize txundidura edo ze liruraren bila, baizik eta, herri babes bat ere badagoela horatzean, ez? Bai, ez, horre geho ondo gaizkiateakoa, baina nik uste importantena bidea dala, prozesue, aurretik euki deuna, eta oso polite da. Geho bertan urduritasunek noski ongoiela, baina ez dakit, herriko zure inguruko pertsonak zuri txaloka ikustea, izugarria izan behar du. Egia esan, zuen lanaz gain badago beste puntu bat agian erakargarria izan dena jendearentzat, eta da kartelean ikusi dugun jantzkera. Ze batzu trajea beste soinekoak, eta bestek ez dakit galtzamotza edo kaltzontzio arroxa diren, baino hori ere nabarmentzekoa da, galdetu nahi nizen, obraren inguruan, ze pixo bat gainetik aipatu dugu, jo ezak sam, horrek iradokitzen digu zerbait, entzun dugu Casablancako musika, ze kontatu daiteke obraren inguruan? Bueno, horran aukeraketa dagoki honen eta ere, lehengo urten ingendun, Inazio Begiristain antzerki gilearen aitzeki horrekin, bere obra bat ingendun, eta pixkat horrekin lotuta junda antzerki talden sorrera, edo, aspaldi alegin bazan, baina urte batzutan ez da egon, da berriz... Ni aurrako talde baten egon nintzen, alegiko beste talde baten, orain dela urte batzuk ja, eta 3 obra egin genitun taldearekin ebai, eta ja pixkat utzita bezala baztertuta neukan, baina hauek ikusita lehen urtean ja berriro sartu zitzaiten, gogoi berriro azteko, eta... Oida, eta guk ikuste gendun, zerbait egin nahi antzerkin bueltan, zerbaitekin seitun nahi, eta urte haseran, hasi ginen elkartzen, mairi eta oraindik esan gabe, erabaki gabe, zuzendariri beharko gendu nuez, eta elkartze ginen, beste gabe antzerki obrak irakurtzeko. Ikusiko dugu geho zein, antzerki obra bat edo taller batzu guk urtean zehar antzerki lantzeko, zerbait, behintzat. Eta elkartze ginen, pixkat Felix Irazustabarrenak launduta, peak geixo kontrolatzeulako munduoi, eta Inazioren gainontzeko antzerki obrak irakur genitun, beste bat bakoitzak ekartze zituen proposamenak eta ere bai, eta, balako baten, ez dakit, pixkat, hainbeste antzerkin hartzen da, galdu itxeginen, ezkendun aurkitzen gutzako, eta ontan zeinek launduko igu, eta lehengo urte maiekin hain guztua ibili ginen, launtza eskatuko dio. Eta maiek ingen itxun pare bat prueba urretikene beste antzerki batzun irakurketak, gainean ikuste asko ikasi gendula, ze maiek ekarri zizkigun pixkat antzerkiko klasikoak, izan lehitezkenak, gu ginok ezautzezken itxunak, eta gero, 3. edo izan zan hau. Eta 6 erakarri ginen, obrak ekisto parra ginen itxulako irakurketan, oso graziosoa da. Aspaldi xamarrekoan ikuste antzematen dela, lehengo urteko egin gendun, dala
urte askoko gogorra bat, antzemat ezan, bai gaietan, hizketako forman, gaina oibea ere erakarri gargi intzi zaigun, zerbait garaikidea gabe, errekuperatuko dut zerbait, eta errespetatu ingo du. Eta gero jendeak, bauke horrek bere interesa ez da ikusteko, adibidez, gizartea zertan aldatu da, eta orain ere berdin, antzematen da gorra, harrigarri da, zenbatan datu nahiken gizartea hain urte gutxitan, baina hala da, eta baino, aldi beren ulertze gendun, oso grazioso etxezitzaigun, personajekin dare suertez oso bat zetorren, eta bai, parre arragitzen nahi geha, bentsaten saiotan, jentek ez dakit, bat egin gaun baino. Interesgunea esan duzu badela, obrak urte batzuk izatea, zailtasunak ere izango ditu hizkeraren aldetik edo ez dakit, agian moldatuta dagoenez, baino horrelako obrak egiten direnean, batzutan esaldi batzuk, hitz batzuk, edo horretan topatu duzu zailtasunik? Hombre, bai, pare bat gauz edo baino bestela hizkera normala dakeu, euskera normala egiten dugu. Zuk esaten dituzun, baju 100 personaje hoik esan doni, ez dakit, txikik ziela eta sofa gainen jartzen zeanen, eta... Igual... Personaje batzuk garai bateko dienak, guk ezagut ez ditugunak. Eta, hoi pixkat maiek esplikatu digu, ez, zatiken inber diteun hoik eta hola, baita ez bestela euskara normala egiten dugu. Bai, nik uste, eske referentzia esko, Casablancako pertsonaietatik hasita, ez da? Casablanca bakigu oso famatu edala pelikula, baina, nik neonek eta taldeko... Oso famatu da pelikula, baina nahi nuke nik kalea bantxe, hemen bigarren kafea entzuleak badaki, tolosatik egiten dugu, eta inkesta bat egitea, izu, Casablanca pelikula, Casablanca zea pianista hoita baita, ikusi aldezuta. Igual hainbeste jende geretzun ikusiko. Estena hortati aparte nik uste... Oida. Estena hori da, ez dakit, gizakia jargira iristen ikusi dugun hori bezala, ez? 20 segunduko frakzio hori denok ikusi dugu, baina hortik aratago ezer gutxi, eta pelikularekin ere, batzuk ikusiko zuten, baina jende mordoa izango da gure belaunaldietan, eta belaunaldi helduxagoetan ere, eta ikusi ez duena. Hoxe esaten nikoan, guk ikusi gabe nekoen, eta antzerki honen bideti, ikusi dugu Casablanca, eta pixka ez dakizine Amerikarraren klasiko hietara eta urbiltzeko tare balio izan digu, eskolatxo bat izan da alde hortatik, eta geoztek aldaketa hizkuntzan baino, igual, dauzken, adibidez, erabat harreman sexualen da inguruko bromak eta egiten dituen antzerki bada, eta genero rolak eta adibidez da nabarmen aldatu die, eta horrek kriston atentzioa deitzei guri, eta euki deu, bi hiru eszenatan zalantza, hau gaur egun ez genuke hola esango, atentzioa deitzei zigun, eta aldatu jo pare bat, txikikeri, baina orokorren erabaki du errespetatzea, dan bezala horra, eta gero jendeak atea itzala bere ondoriok, eta nik uste gaina, pixka pentsamentu horrekin junezko, hori onartuta junezko, umorea ez dula galtzen, eta bai. Gauza, esango izuegu, zuek etzarete, ez Hil Salun, ez da Rick Blaine, eta ez da gitze antzerki talde profesional, baina hemen bigarren kafeko kidoi ilusio itzelezko egiten digu, antzerkian zatitxo batean edo hor presente egotea. Beraz, zuen baimenarekin, hau... Spoilerra egin berdezu? Ez dugu egingo? Bai, egin. Egingo dugu, spoilerra. Esan dugu, pelikulari buruz hause bakarri dakiela jendeak, ez? Victor eta Isla Laszlo dira izenak. Baina zergatik nire izena, Rick? Hegazkin horretan zoa zelako. Baina zu ez altzara etorriko. Ni hemen geratuko naiz hegazkina ireratu dela ikusi arte. Ez, Rick, ez. Bart esan zenuen. Bar gauza asko esan genituen, biengatik pentsatu behar nuela esan zenuen, eta horixe egin dut. Eta badakit, Victorrekin batera igo behar duzula hegazkin horretara. Baina Rick, entzun. Entzunzuk, badakizu zer gertatuko zaizun hemen geratuzkero, ezta? Sinetsi dazu, biokonzentrazio esparru batean bukatuko genuke. Ez da, Luis? Estraser horrekin tematuko dela uste dut. Joateko diozu hori. Egia delako diot. Eta egia da baita ere Victorren azarela. Bere obraren parte zara, bere bizitza zara, hegazkin hori airatzen bada eta berarekin ez bazaude, damutuko zara. Ez. Agian ez orain, agian ez gaur, ez bihar, baina geroago, bizitza osoan. Gure maitasunak ez du axola. Beti izango dugu Paris. Beti izango dugu Paris. Edo alegi.
edo alegi. Garbi dago. Bueno, irikote, azken txampan murgilduko gara. Entzulari ere, aitortu beharko diogu, entzuleak entzungo zuen, alegiko talde bat Iñaki Artola hemen hizketan, eta hauek ez dute ezer esan, noski, ezken nuen Iñaki Artolak bizitzan egin duen gauza garrantzitsuena estali nahi bere pelotari fazetarekin. Beraz, orain behin ja antzezlana aurkeztu dugula, entzuleok, bai, Iñaki Artola bera da. Alegi Iñaki Artola gehiago ezakit izango ote diren, besterik balda? Batzizketan, alegin ez, baina... Iñaki Artola pelotaria oraintxe, zera, antzezle fazetan, eta horrexeatik errespetatu dugu esan da bezala, bere bizitzako eginkizun nagusia, antzezlearena, oholtza gainean urduritasunak ere biziko dituzue hirurok, ez dakit, galdera Iñakiri egingo diot, astelena pilotalekua beterik edo antzerkiko aretoa beterik zer sortuko dizun urduritasun gehiago, akaso bigarrenak? Bueno, ez pentsa, egizan pelota... Bueno, azkenen ezaki, lan bat ere badat, beste presio maile bat edo, eta nik antzerki hain justu ikusten dioten alde gobuena edo da, elkartu gehala batipat geok ondo pasatzeko, eta nik Antonik esan duna era bat. Osea, bueno, bizi izan dut baita ere, oain, atea behar duna ateakoa, baina eske urte guztin zehar, ze ondo pasadeun, eta han herriko talde bat osatza denok adin desberdinetako, bestela elkarrekin apenas harremanik izango genduna, bakoitza bere problemakin, bakoitza bere lanakin, han elkartzeke hasten ordu betez oitenak ahaztutzeko, eta ikerri ondo pasadeu, eta nik alde hortatik bai biziet ez daukeula ondo gitzeko presio hori ere ez daukeu, ez da? Azkenen jendek ulertzen du, herriko talde bat gehala, ez profesionalak, ez hortako pretentzioik daukeunak eta ezerre, naiz eta egidan, ikusi eunen hainbeste entrata saldu dira, ostra, oaina egin sentitzen. Humorea eta dena baino hau defendature minimamente ondo inberko dugu, baino ez. Duintasunaren minimoetan murgildu behar, ez? Bai, baino oso garbi daukenik guk ondo pasa behar daukela, huiten bestela ez daukela. Inungo zentzuik, beraz, nik uste lortuko dula. Hau entzun da egian, beste herritarren bat, beste bizilagulen bat, animatuko da eta esango du aizu, urrengoan antzerki egin behar duzunean, nik ere egin nahi nuke, badago lekua jende gehiagorentzat? Bai, lekue badauta, nik gombita emango nioke, zeatik probatu nahi dunak probatzeko, zeatik nik betidanik nahi izan duet antzerki mundue, o imitazioa, o mundui probatu, eta oain aukera bat izan dut, eta oso eskertuta egiz. Nola izango litzateke hau, Eglise du Village, Rue de Tontokale, antxe itzordua, ez dakite, jendeari, geratzen diren azken sarrero itarako gonbidapena bota barko diogu, geratzen ez ziren gonbidapena botatzea nahiko alperrikago izango da. Alperrik baino, agurtu aurretik irakaslearen galdera bat daukagu. Opa, iritsi alda. Mai Gorostiaga galdera bat jarri dugu hemen WhatsAppean. Alan pertsonajea eta Linda pertsonajea bi aktoreen artean egin dute. Zaila izan da, erronka bat izan da, hori da, idatzi duena Mai Gorostiagak, eta guk gehiago ez dakigu, beraz kontatu beharko diguzue. Bueno, bai, Alan eta Linda, bi aktore ezberdinek iteue, batek erdi egiten du eta beste erdie. Papelak hartu genitunen ikusi genuen, hemen kiston lana dau, kiston pile ikasi beharra, eta orduan Mai proposatu zigun, bi personajen arten itea, persona bakarra. Eta egi esan oso ondo funtzionatu du, eta oso guztu gare, elkarketa horrekin, Bai. Gaina, azira, guk papelan gainen ikusi, eta personajen banaketare egizan Maik behagintzun, eta bai, kuadratuko du, personaje behar egin genezake biok, eta, gero tempoakin ikusten gutun geha, gauz guztikin bezala. Maik esaten zerbait egatik esaten dula, eta arrazoi dula, eta bai, oso politi zen. Eta gero gaina Maik bauke alako zea bat, ez dakit, personajei ze papel jarri nik uste oso ondo asmatu dula, perfecto asmatu dula, zeatik
gure bizikine baukeulako alako antzekotasun bat egoera hoekin. Guri etzaigu komenia, Andoni, antzekotasun asko edukitzea. Ala nonekin, paperak egiztiun gehitxu eragin behar. Nola izaten da... Nik uste ondo sartu gela, bakoitza bere... Pertsonaiak pertsona bera irentzi duela, kaso ez? Zalda gertatuko. Aizue, nik gude tontokale esan dut, baina gude San Jun esan beharko nuke. San Juan kalean dago herriko Eliza, eta Eliza ondoko edo Elizako, zinean edo ez, alegiko zinean esango dugu, izango dira emanaldiak, sarrerak esan da bezala ostegunerako agortuta dira, iganderako baten bat geratzen da, larumaterako baten bat edo baten bi, beraz, gonbitea hortxe, gure entzulen artean norbaitek animatu nahiko balu, sarrerak non lor daitezke? Kulturretzen daude, alegiko kulturretzen, goizeko 10:00-etatik iluntzeko 9:00 arte uste irikita daola, eta, animatu, zatiken iganderako 25 bakarrik zeuden atzo, eta ni pentsatzet, behin igandea dena lotzen danen, lamateak ore hasiko dala jendea animatzen. Osea, hor jende esan nahi dio baitare, ikuste baldin badu jende asko gehatu dela entradei gabe, azkenen gure helburutako bat kanpon herriz biltze baino gehiago da, herrin behintzat nahi duen guztiek aukera izan dezatela ikusteko eta 100 bat gehiago jarri behar baldin bada ere presto gaudela. Ez zaigula iruditzen jende asko ikusi gabe gehatuko danik, ez teu nahi behintzat. Ez bada behintzat kriston frakasoa izaten eta hirugarrenakin moztu. Ojo, hemen daude Euskal Herrian oraintxe bi mugarri sold out kulturan. Bata ETS-eren 2025ko kontzertu irukoitza, oraindik ino Zubizarreta 4. dataren mehatxuan ikusiko dugu, eta oraintxe Iñaki Artola ikusi dugu, intxurre, antzerki taldeak oraindik 4. dataren mehatxua maigainean jarrita. Adi, entzuleok, oraindik 4. data bat ere egon litekelako. Ez da dien hor geratu, bertara joan gabe. Kuadrilla, gozatu, antzez lanaz, besarka, tema jozu, emai gorostia lankideari, ze aspaldi ez dugu ikusi, hemen ari zegu WhatsAppetik gauzak kontatzen, baina ez dugu aspaldi ikusi, eta batez ere hori gozatu, eta amaitu daitezela sarrera horiek, 4. data batek behar balin badu ere, egon dadia, baina batez ere herriak ere goza dezala, eta herritik kanpo hurbildu nahi duenak ere, bala beti, herri antzerkian, edo herriko antzerki taldeetan alako xarma berezi bat, uste dute nolabaite kontatu eta alarazi diguzuela, eta hori ere bada berezia, beraz, hortxe gure gonbita publikoari eta zuei ondo pasatzeko. Eskerrik asko Hiruroi, eta laizter arte. Zaindu asko. Eskerrik asko. See what I mean? If Laszlo's presence in a cafe can inspire this unfortunate demonstration, what more will his presence in Casablanca bring on? Goizeko 11:29 minutu, Casablanca pelikulatzean utziko dugu, eta Laizter Xabani Arantzaberen eskutik naturaren doinuak proposamenean murgilduko gara, orain tartetxo egingo dugu, eta segituan gara berriz ere zuekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun.
Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Ongi etorri entzuleok, ongi etorri izan zaiteztela Xaxamixaren bigarren denboraldiko bigarren saio honetara. Gure azken saioan etxeko gonbidatu bat izan genuen, Amona Josefina hain zuzen, gaurkoan ordea, dagoeneko entzunko zenuten zerbait, baina kanpotik dator gure gonbidatua, kanpotik eta oso urrunetik, batzuk akaso ez duzu ezagutuko, beste batzuk akaso bai, Moriakoko bazuloetan bizi ostean, Mordorren bizi da orain. Aurkeztu egingo dugu. Gollum, edo Smigol jauna. Gito. Kaixo! Ezertan, hasi horretik, Gollum, Smigol, nola deituko dizut? Biak gaude hemen Josh, asike nahi dezun bezala. Gollum. Ara, hemen da, Gollum. Hemen da, agertu da, oso ondo. Norekin nari nahi zorain biotatik? Smigol jauna, Josh, baina Gollumek entzuten zaitu. Josh, hartaburua. Ui, barkatu, Josh. Gollum izan da. Lasai, Smigol, lasai. Ikusten dudanez, zaila izango da, bi pertsona gorputz berean sartzea, ez da? Nolako harremana duzu bion artean? Zuri zera sola zaizu. Lasai, Gollum. Kuriositatez, jakin minak, butzatu naguri galdetzera, besterik ez? Bai, barkatu Josh, ezin kaso, Gollumi. Barreman hona dakau, batzutan ikustetzu pizkate, burua jute zaio, baino pertsona hona da. Ikusten dut, bai, Smigol, ez dut inolako zalantzarik. Beraz, aipatu duzu, harreman ona duzu, galdetu nahi zutera berean, naiz irratiko Donostiko estudioan zaude, nola etorri zara Mordorretik? Oinez, Josh, gu oituta gaude kilometro asko egitea. Gezurra, Josh. Smigol, alperrutxa da. Niregatik ez balitz, Nazgulean etorriko litzateke bera. Nazgula? Zerdon. Ez, bertako animali bat, Josh. Ados, Smigol, alperra dela diozu beraz, Gollum? Alperrutxa! Gezurra da, oi! Iso, bago! Zeiba ustezu dauzkala olako hankafinoak, Josh. Ez du lako ez erriten. Ikusten dizut, ez dakit nola esan kanpotik, argalak zarete oso, akaso ariketa pixka bat, gimnasio pixka bat, litzateke gaizki etorriko ez da? Ez dakitan Mordor inguruan ez duzu akaso izango baina? Badao bat bai, baina beti orkoz beteta da Josh, kriston usai txarra otea. Pentsatu dut bai, Mordor inguruan ezer onik, ezer usain ondunik izatea ere, sekulako kiratxe ez da? Ez dakizuzuk onda. Apur bat beste gai ezberdin bat egilduaz, noski, eraztunaren inguruan ere, hitz egin nahi nuke. Altxorra, bai, nire altxorra. Xatoken Moura, hilabeteko azken igandeetan gaueko 9:00. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Mendilero bat zulatuan robi batekin makroproiektu baten namuan gezurra zintzilik
puskatza duten mutikoak lotzatu. Azken egunetan izan dugu hemen izpide eta eztabaida gai Palestinari eskenitako sareetako babes horretan. All Eyes on Rafah izeneko, claim edo mezu horrekin publikatutako irudi hori, milioika edo milaka pertsonek elkarbanatutako historia izan zela, eta zilegi ote zen, horrela behar ote zuen aldarrikapenak, fikzioan eta sareetan bakarrik geratu behar ote zuen. Tira, eztabaidak, eta hemen puntu guztiak aurrekoan gartxotun zain Letona, Goiurez Izarandi eta Iruroke, nolabait maigaineratu genituen hartan, kontatu behar dizuegu desvirtualizaziorako aukera ere izango dela asteburu honetan maiatzaren 31 ostirala, bihar bertan, Iruña, Gasteiz eta Bilbon, Palestinarekin elkartasuna plataformatik egingo dituzten konzentrazioen berri ere eman behar dizuegu, batez ere Palestinari lotutako azken gertakarin inguruan egin duten irakurketan nolabait zuekin elkarbanatu nahi dugulako, ez? Konzentrazioetan Rafako sarraskiaren aurrean elkartasuna adirazi eta sionismoarekin konplizitate horiek salatu nahi dituzte, bereziki gobernu Espainiarrak Israelekin mantentzen dituen harremanak, ontaz ere aritu ginen, ez? Inkoherentzia sorta hori ere askotan maigainan izaten dugula, eta hauexek dira konzentrazioen leku eta orduak. Iruñean, maiatzaren 31, esan da bezala denak bihar izango dira, ordu berberean irurak, arratsaleko 7etan, Carlos Hirugarrenaren gobernu delegaritzaren pareko espazio horretan, Iruñako konzentrazioa, Bilbon berriz Abandon izango da, bihar ere, arratsaleko 7etan hau ere, eta Gasteizkoa, ordu eta egun berean bihar, arratsaldeko 7etan Andramari Zuriaren plazan beraz, Iruñean Carlos Hirugarrena gobernu delegaritzaren parean, Abandon Bilbon eta Andramari Zuriaren plazan Gasteizen, Rafan gertatzen ari den sarraskiaren aurrean edo egingo diren konzentrazioak. Baina begiratu sareetan, ze herri gehiago ere batzen joan dira, eta adibidez Basaurin arratsaldeko 6:30 izango da, beraz, arakatu sareetan, idatzi bai Gernika Palestina herri ekimenak jartzen ditu deialdiak Twitterren, baina modu gehiago ere badaude, beraz, Palestina eta stop genozidioa bilatzen balin badituzue sareetan, topatuko duzu zuen herriko deialdia, eta, ea jendetsua den, eta ea kaleak hartzen ditugun sareak bezain beste. Koiuntura honetan irakurketa egin du Palestinarekin elkartasuna plataformak, eta honelatxe dio, mendebaldeko hainbat gobernuk egin beharri duten Palestinako estatuaren errekonozimenduari eta nazioarteko zigor auzitegiak egindako 2 ministro israeldar eta palestinar erresistentziako 3 kide atxilotzeko eskaerari egin nahi izan diete referentzia. 2 mugimendu hauek Palestinako genozidioa gelditzeko eta Israelen okupazio, kolonialismo eta partida amaitzeko baliogabeak izateaz gain Israelen existentzia legitimatu eta indartzen dutela adierazten dugu Palestinar erresistentzia kriminalizatzearekin batera. Tira, konzentrazioak 3 hiriburu hauetan bihar arratsaldeko 7etan, Goiurik esan da bezala, badira bestelakoak ere, eta uste dut adi egon barko duzuela, bakoitzak zuen herrietan, zuen inguruetan, bestelako hirietan ere, gertatuko direlako konzentrazioak, eta esan da bezala, ondo dago, nolabait halako kolpea ematea, sare sozialetan, presentzia hori lortzea, baina bestelako ekintzen gabezian, horrek zentzu eta indar gutxi du, eta horrexegatik hemendik ere, informazio helarazten dizuegu norberak nahi bezala, elke erabildezan. Keep calm and bigarren kafea. Aitor Bengoetxea, jartzungo musikariaren beste behin singela iritsi zaigu azken orduetan, berriz ere musikaren agertokira egin du salto, eta, artistaren ibilbidean alako aldaketa artistiko bat ere, badator bizi aldaketa baten azko bide berri bat edo irikitzeko asmoa, eta datozen hilabeteetan entzunal izango denaren zertzelada bat irudikatzen du kantu honek, aurten emango du argitara bere disko berria 2023an bizirik, argitaratu ondoren hauxe da beste behin aurreko guztiarekin hausteko asmoz egindako kantua. Esan ez genitun itzake
Julen Adurizek, Ergobiako Julen Adurizek ekoiztu du abestia, oi hartzungo lokal txiki batean, eta han bien artean konposatu dute kantua. Einago Gaztainakak nahastu eta masterizatu du beste behin Gaztain estudioetan, eta bideoklipare ikusgai duzue, hemen Rita Grakosek eta Toni Jobetek nolabait elkarlanen egindakoa, Rita Grakosek zuzendu du, eta Toni Jobetek grabatu du biak Bartzelonatik, nolabait proiektuari alako babesa eta laguntza ere eskaintzen ari direnak. Hau eta beste behin Bengoren kantua. Izan ez genitunitak ezaten, zurekin beste behin. Entzungo nazula pentsatu, zurekin nabil beste zenbat xau. Horeta ibeira zuretzat idazten. Izan ez genitunitak ezaten, zurekin beste behin. Entzungo nazula pentsatu, zurekin nabil beste behin. Eta lehen aipatu dizuegu efemeridetan, zerbait bitxia zegoela kontatzeko modukoa izan ere gaur 55 urte dira Franka Viola protagonista duen efemeridetik eta kontatuko dizut norden Franka Viola zebai. Izen hau agian ezaguna ingo zaizue, agian ez, baina entzuteko modukoa da, ezagutzeko modukoa da, ze bada, lehen mailara etengabe itzultzen den izen bat indarkeria matxistaz eta patriarkalaz ari garenean. Zeintzen Franka Viola zergatik ezaguna, begira. 1969ko maiatzaren 30ean Franka Violaren bortxatzaileari espetxe zigorra berretsi zioten. Zergatik dau garrantzitsua? 1981 arte irauntzuen Italiako lege baten arabera, bortxatutako emakumea bortxatzailearekin ezkonduz gero, delitua barkantzen zen. Hau ohorea berreskuratzeko egiten omen zen. Kontzeptu hori oso pilpilean zegoen, Sizilian, Italiako hegoaldean, garai hartan, testuingurua ulertu egin bertzen, baina kontua zen bazegoela, kontzeptu bat legedian ohorearena, el Código del Honor edo horrela deiturikoa, eta honek zer esan nahi zuen, badibidez. Gizon batek bere emaztea hiltzen bazuen, emazteak adarra jarri zizkiolako, nola gizon hori, bere ohorea defendatzen ari zen, kargua murriztu egiten zioten. Eta horren baitan, araudi horren baitan, zegoen beste arau bat zioena, gizon batek emakume bat bortxatzen bazuen, emakume hori gizon horrekin ezkondu behartzela, bere ohorea berreskuratzeko. Hau da, azken finean ezkontzen balin bagara, ez dago zikindutan ere ohorea, ez dago zikindutan ere izena, ez dago zikindutan ere izaera. Eta Franka Viola izan zen lehen emakumea arau horren aurka egin zuena. Bere erasotzailearekin ezkontzeari uko egin zion eta are gehiago salaketa bat jarri zion epaitegian. Violak patriarkatuari aurre egin zion eta bortxaketen biktimentzat esperantza ekarri zuen. Kontua da Franka Violak ez duela gaiaz hitz egin urte guzti hauetan, 55 urte hauetan, berak dio, bere bizitzan 2 elkarrizketa soilik eskaini ditu, eta horietako batean kontatu zuen eskoletatik deitzen diotela, gaiaz hitz egiteko, kontatzeko, nolako izan zen, bere historiak nola ekarri zuen legediaren aldaketa, Italia astindu zuen, araudiak astindu zituen, baina Franka Violak esan du, beti esan izan du, ezetz, berarentzat hain garai triste eta iluna izan zela, ez dela sentitzen gorputzarekin eskoletara joateko horretaz hitz egitera, eta uste dut hau garrantzitsua dela, ze batzuetan ahaztu egiten zaigu horrelako gertakarien eragina eta mina eta zauriak ze askok esango dute. Franka Violak joan beharko luke eskoletara, joan beharko luke emakumen etxeetara, plazetara, udaletxeetara kontatzera bere historia, baino ez, zeberak bere
bere gorputzean bizi izan zuen patriarkatu hau eta berak ere merezi du nahi balin badu isilik geratzea. Aizue, goizeko 11:46 ditugu, ekarri dugu zuenera, ezagutzeko modukoa iruditu zaigun gai hau, akaso besteren batean luzeago ere, heltzeko moduko gaia ere bada, batez ere nazioarteko, zuzenbidean ere izandako eraginagatik eta 60ko hamarkada horren gehiegikeri eta astakerien inguruan asko duelako kontatzeko, baina gurekin dugu dagoeneko gure hurrengo gonbidatua eta segituan abiatuko dugu, aipatu bezala, lehen aipatu dizugun bezala, naturaren doinuak ekitaldi erraldoiaren inguruan egin nahi dugun tartetxoa. Eguzkia sartzen hasi zait, erraietatik kanpo, garunaren malko gazia. Badator naturaren doinuak 2024 ekainaren 7, 8 eta 9 izango da Alkizan eta, nolabait egitasmo honen arima, gorputza eta dana nolabait bateratzen duen emakumea gurekin dugu, Xabani Arantzabe, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egunon. Ez dakit, oraindik eratzen dira eguntxo batzuk, baina denak ja lotuta behar duen honetan, pentsatzen dut olako ekitaldi handi batek oraindik badituela. Flekotxo batzuk eta gauzatxo batzuk lotzeki. Bai, hori da. Azkenean oso ekitaldi handia da, ez? Aurten pauso bat handiagoa eman dugu eta horiek egin gaitu zorioneko, baina egia da, hori, azkeneko aste honetan eta haudengoan oraindik gauza asko ditugula lotzeko eta dena ondo antolatzeko ostiraletik igandera abiatuko den jaialdirako, ez? Argitu behar diogu entzulari, datorren asteko, ostiraletik igandera izango dela, ez bihar, bestela Xabani Arantzabe, egoera hontan balego uste dute bihotzekoak ematen legokela, aste betetxo falta da, 3 egunetan banatutako ekitaldi honetan, baina ezartan hasi aurretik Xabani, naturaren doinuak, hemen nolabait entzuleak interpreta dezake, doinuekin musikak edo baduela tokia, Alkizan gertatzen den emanaldi honetan, Alkizan bertan naturak badu bere biziko presentzia eta pixua, baina ez dakit, nondik nora naturaren doinuak? Zein da, ez dakit, egitasmo honen esentzia do? Bueno, naturaren doinuak 2021 sortu zen, pandemia garaian, asko jakingo ez zuten bezala nik minbizi eukinun, eta alako batian, ez dakit, menditara behidatu eta hobek emate izun lasaitasuna eta etxekotasun hobekin, sortu zian naturaren doinuak proiektua, beti nire burun zehontzea baitolakoa, baina inoiz enitzan pausori ematera ausartzen, eta minbizia eta gero iritsi zan, eta, gelditzeko etorri da. Eta, naturaren doinuak azkenen biltzen duna da, disiplina ezberdinen arteko elkartruke bat, azkenen musika, dantza, literatura, gastronomia, kultura oroa, Euskal Herriko kultura biltzen duen arte guztiak edo disiplina guztiak biltzeitun proiektu bat da, eta horrekin batera gizarteko kolektibo edo talde bati onura edo inklusibitatea ematea, eman edo ez dakit nola esan. Bai, babesa edo laguntza eskaintze, ez da? Hori da. Aipatu dituzu, hainbat esparru nolabait kultura, arte ezberdinen uztartze hori, eta hor nolabait zeharka natura bera ere. Ekitaldia ere, ostiralean, ekainaren 7, naturaren doinuak zuaitza desio ekitaldiarekin hasiko da, eta hor, aritz baten inguruan ez dakit olako desira eta nahiak edo zintzilikatuko dituzu. Hori da, ez genuen txupinazo bat eman nahi, ze hauek ez dira Herriko Festak. Herriko Festak gero ere izango dira. Gero etobeko dira, eta ze ondo zorionekoak gu etobeko dira, ez? Baina ez dakit zerbait berezia nahi genuen, eta hauten naturaren doinuaken zentroan edo eje modura Aspanogi elkartea dago, minbizia nerabe eta adin txikikoen minbizia alkatea eta familiak, eta ordune superpolita iruditu zitzaigun ideia,
bueno, alkizan aritz asko ditugu, bueno, Euskal Herri guztian ditugu aritzak ez, eta ze polita izango litzakeen guk naturarekiko eta etorkizunerako nahi ditugun ilusio eta desio guztiak jaio berri den zuaitz batean zintzilkatu xingola batzuen bidez eta gero hori landatzea ez, naturaren doinuak basoa sotzeko. Eta lehenengo pausa izango da. Utero ea zuaitz bat landatzen dugun eta berkin poliki bagoaz. Naturaren doinuak basotxoa sortuko da pixkanaka. Nire txikitako ilusio izan da. Tira, arratsaleko 6etan datorren ostiralen izango da, desira eta nahi horiek zintzilikatzeko ekitaldi hori, naturaren doinuak zuaitza desio ekitaldia. Egunek ere, 3 egun dituzte eta egun bakoitzak ere badu bere kontzeptua. Ostiralak naturaren doinuak desio izena du, larunbatak naturaren doinuak gazte, eta igandea berriz, nolabait egun potoloa edo, naturaren doinuak eguna. Hori da. Az gaitezen, aztertzen zergatik adar ezberdin hauek. Bai, usteeten naturaren doinuak proiektuak denontzako leku auki behar dula, eta bakoitzak bere espazioa ere, ez? Osea, azkenen esperantzak ilusioak bere leku auki behar dute, gazteek nola ez auki behar dute, ze beraiek esaten da gazteak gerala etorkizuna ez ja gara, eta hori ze polita den denonatean eraikitzea. Eta gero igandea ja naturaren doinuak egun ofizial bezala dugu, beste urteetako edizioen antzera. Igandea ez da aldatu bat ere, hauten programazio pixkat potologoa sartu diogu, baina bestela naturaren doinuak ekitaldi nagusia beste urteetan igandea izan da, eta hauten ere ala izango da, baina beste egunak ere oso politak izango dira eta pena merez izango du. Tira, hasiko gara, ostiral hori aztertzen, naturaren doinuak zuaitza desio ekitaldi hori ipatu dugu, Aria musika taldearen kontzertua izango da, bigarren kafean izan genituen, Marina Landa eta konpainia, euren diskoaren aurkezpen birarekin, urdinen aurkezpen birarekin, eta ondoren Kiku musika taldearekin, alako festa edo egunaren amaiera proposatuko da. Larun batean berriz, naturaren doinuak gazte horretan, goizean badago ekitaldi oso berezi bat, Alkiza Fagus mendi buelta. Azteko Alkiza Fagus zer denak aso aztertu behar dugu. Euskal Herri osoan Alkiza hainbestek ez dute ezagutuko, egongo dira ezagutzen ez dutenik, eta Alkiza Fagus akasoare gutxiago. Hori da, azkenean naturaren doinuaken helburuetako bada, Alkizan mapa jaratzea ez, osea, nik ez dut esango, ni enaiz ino, esateko nik Alkizan mapa jaret, ez da ia. Polita da, txikiek ere beren berezitasun hori mundura eramatea ez, eta Alkizak badu oso gauza polita bat dala Ernio Gazume, parke naturala gaur egun, eta Fagus interpretazio zentroa da. Azkenean Alkiza Fagus ez dakit inguru horren interpretazio zentroa da. Orduan polita da Alkizan bertan egotea interpretazio zentro hori, eta beraiek bultzatzen dituzten, azkenen erakusketak, ibilaldiak, eta hori bertan Alkizan aukitzea. Orduan ze politagoa naturaren doinuaken baduan izan da, beraien laguntza aukitzea, ez? Ixiar Garzia artistarekin ibilaldia egingo duzu, aurretik izen ematea beharrezkoa izango da, eta hemen mendibuelta eta ilustrazioak, biekin jolasean ibiliko gara. Bai, esaten du Ixiarek, kontatu digu, gero sorpresatxoak izango ditugula, eta xafla batzuen bidez magazketa ere landuko dugula, eta ez dakit zebait oso interesgarria proposatu du, eta otzera gonbidatu zaituen, nik ez dizuet sekretu gehiagorik esango, bestela. Nik zoritxarrez, badakizu, ezingo dudala mendi buelta honetan egon. Ustet nik ez da. Zuk eres. Tira, den ez du kontatuko. Arratsaleko 4:00 larun batean izango da naturaren doinuak bingo musikatua plazan, hau all people, zeharka, jende guztiarentzako emanaldia, eta ondoren iluntzealdera arrisku musika taldearekin kontzertua plazan. Hori da. Eta esan beharra dago, egun hauetan guralditxaga egingo balu, dena plazaren bueltan izango dela ere, Elizako akupetan, frontoian, eta dena nahiko zentralizatua dugu, nahita, oseak ez dauka galtzeko modurik. Ondo da, igandera igaroko gara, naturaren doinuak eguna izango da, Artisa Bazokaren irekiera goizeko 10:00 izango da, 11:00 gastronomia postuen irekiera, ze gastronomiak ere eta bertako gastronomiak bere biziko pisua hartuko du proposamen honetan, Ekotalo, Goya Burger, Iparra Bier eta La Viajera Craft Bier izango dira, nolabaitola menuaren erdigune. Eguerdiko 12:30 postal kolekzionistak musika taldearen kontzertua izango da, ez dut askoz gehiago aipatuko
honen inguruan. Zerbait hitz egin zenezake? Ez minutu gutxi ditugulako, eta uste dudalako, festaren nola ekitaldi zentralari ere tarte egin behar diogula, arratsaleko 5:00 naturaren doinuak emanaldi izango da, bertan ere postal kolekzionistak presente izango da, egokituko zait, bertan ere aritzea. Eta zorioneko hagu. Entzuten ari garen esan ezin ere, Janire Arantzabere bertan izango da, beste hainbat musikari, Aitor Furundarena, Aitor Zabala, Javi Luengo, Martin Korta Berria, Oiana Fernandez de la Rinoa, eta ahotxe taldea. Eta hemen emango da, ez dakit alako uztartzea, ez, abes batza eta beste hainbat musikari erakantarin artean. Bai, naturaren doinuak emanaldia beti izan da guztionen eje edo zentro ez, eta baina aldi berean ere aurten eduki dugu aukera musika eta dantza uztartzeaz gain, ez, gizarteko kolektiboekin lan egiteko, ez, adibidez, aurten Aspanogi elkartearekin aitu geha lanen, eta, proiektua izan urtarrilen, eta urtarriletik ona tailer batzuk egin ditugu musika mugimendua eta abar landu ditugunak, gure Instagramean ikusiko dituzu bideoak, egia esan, oso ondo pasa genuen, eta oso momentu bereziak izan zian, eta, prozesu guzti honen erakusketa bat ere izango da kontzertu hau ez, emanaldi hau. Eta gero gainera oso gonbidatu berezi bezala, Lasarteko koru intergenerazionala izango dugu, edo nahi bat esan atxonamunak, eta beraiek ere kantatzera datoz, osea, ondo pasako dugu egia esan kontzertuen, ez dakiz aterako den, ez da jakin nahi, baina ondo pasako dugu. Eguerdiko 12ak bueltan ditugu, agurtu behar dugu Xabani Arantzabe, oraindik ere datorren astean izango dugu tartea, ekitaldi sorta hau zuekin elkarbanatzeko, baina apuntatu naturaren doinuak alkizan izango da, ekainaren 7tik 9 datorren asteburu guztian zehar, eta hartzi izango dira, esan da bezala, naturarekin, kulturarekin, musikarekin, literaturarekin, dantzarekin, aipatu ditugun musikari ez gain, horixe dantzariak, literaturgileak, gonbidatu bereziak, eta Aspanogi elkarteak, atxiporreta, porrotxe eta xumela belaunaldi ezberdinen arteko koru herrikoia. Festa amaitzeko, musutruk erromeria, eta horrekin Xabani Arantzabe deskantzazera joango da egun batzutarako bintzat. Hori da, ez dakirik zer esan, Xabani, mila esker gaur gurera etorri eta tartetxo hartzeagatik, eta joan dadila ondo goza dezazuela, eta goza dezagula guztiok, naturaren doinuak 2024. Zuei eskerrik asko bihotzez. Eta zuei entzule, agurtu behar zaituztegu, bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara, Goiuri Ezeiza Arandia zu datorren ostegunera arte. Iepa. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu? Bai. Baina lasai, entzuleok besteak hemen emango gara, ez kezkatu. Bihar goizeko 10:05 hementxe Oiana Maritorenaken berekin, eta zuekin, asteari amaiera behar bezala emateko. Orain informazioaren txanda hemen, naiz irratian, ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.